Ni 18 urtekin etorri nintzen, 19 betetzeko, eta 78an izan zen. Eta zer etorri zinien, familia osoa? Ez, ni bakarrik etorri nintzen. Eta zer nara da? Nik oposaketak, nik Andereño maestra nintzen, eta oposaketak Valladoliden atara nituen. Baina, sasoi horretan, aukera zegoen edo zein puntatara bidaltzeko, eta ni horrela agertu nintzen berri zen. Zidaten, Bilbora joan, eta han, zerrenda bat eman zizkidaten herri pilo batekin, eta horien artean berri. Eta horrela agertu nintzen. Eta zer da bat aukeratu zenun berriz, batara bat ezagutzen zenun hemen, edo... Nik konkretuko nire gurasoak Durangon familia bat ezagutzen zuten. Orduan, horrek gure zuten norbait elkitzea, hurbil edo zerak. Eta horrexegaitik, Durango inguruan geratzeko, berriz agertzen zen zerrenda horretan, aukeratu nuen.